Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Batez be egia esan gure konbidatuak izaten dira, saio hau konposatzen dabenak Bizkaia Irratia eta Eusko ikaskuntza elkarlanean, eta gaur be gonbidatu berezi bat daukagu geurean. Egia esan Maite Ibirin aitatzerakoan soprano bizkaitarra dala ezinbestez aitatu beharrekoa da, edo eta Eusko ikaskuntza Baiona hiria orezko saria jaso barri dauala Baionan. Baina hainbat dira Maite Ibirinek bizitzan zehar egindako lanak eta gainera gaur egun be egiten dituenak. Soziologia ikasitakoa dela esan genke, edo eta Kandelarian makina bat kantu eskainitakoa. Baina euskara eta euskal kultura beti presente. Bidenabar Zabal liburutegia be aitatuko dugu. Eta kontu asko, baina gehiago sarrera hau ez dugu luzatuko, gaur geure gonbidatuak asko daukalako kontatzeko, deskubritzeko. Badakizu Eusko ikaskuntza hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azkenengo zapatuetan. Maite Ibirin ondo etorri. Bai, eta mirizker, inbitatzea gaitik. Zeuri etortea gaitik, badakigu gainera bide luzea egin dozula onaino etortea gaitik, eta hori asko estimatzen dugun kontua da. Esan dugu atarian Maite gauza asko daukagula gaur aitatzeko, baina esan dugu oraintxu saria jaso dozula Eusko ikaskuntza Baiona hiria orezko saria. Zorionak? Bai, nire esker. Zer suposatzen da sari honek zuretzako? Bueno, ez nuela espero, esan behar dut, eta bueno, espero ez den gauza, eta ona bada, bakizu doble balio du, orduen Nikola hartzen dut, oso pozik gelitu nintzen, eta gainera oso polita izan zen, nahi baduzu jende askoa zen, etorria, sala bete-betea, Baionako udalako sala hundia, eta jende eta lagunez betea, eta hori oso polita da. Benetan, gogoan hartzekoa behintzat. Honek, jarduerakaitik, produkzioakaitik, Ipar Euskal Herrian euskal kultura edo zientziaren alde egindako lana da, saritzen dagoana, ez da, edo aintzat hartzen dagoana. Bai, 2 eta 3 sari zeuden, osea, nire izan zen kulturari emana, gero beste bat zientifiko bat zegon, eta gero neska bat, hori beti ematen dute ikasleri eta bere tesiari buruzko sari gaina metalikoan, eta hori 3 egon ginen. Bai. Maite, zuk egia esan ibilbide musikal oso luzea egin dozu, ez da? Bai, txikitatik gainera, ni ugaun sortu nintzen, nire gurasoak Siberiokoak, euskaldunak, ugaun euskara gutxi entzuten zan, bakarrik auzo batzuetan, gure auzoa bezala, eta baserritarrak, eta orduan azeran, gero aita fabrikara joan zan, mainan hola ginen, orduan euskara gutxi, eta etxean, bai, beti. Baina gero bakizu denpora pasahala, euskeraz mintzatu etxean aita eta amak, baina guk aurrideak edo aurrak erderaz ere erantzun hori. Eta ez nuen ahaztu, baina bai nahiko torpetu euskeran. Gero, kontzientzia hartu nuenean,
orduan euskera rekuperatu nuen, Laister biztan dena, buruan neukan dena. Eta orduan zen justu kantatzen eta hasi nintzanean nire gitarrakin. Ze ordura arte kantatu beti indut. Txikitatik ni beti kantatzen egoten nintzen, aitarekin edo behiakin, antzaintzen eta hola, eta asko kantatzen genuen biak aitzatani. Eta orduan joaten ziren auzoak nire amari esatea, txoria hor duzue kantatzen, eta orduan kantatu beti. Txoriei eskenetako hainbat kantu daukazu Maite. Batzuk, bai. Txoria aitatu duzula, bai. Euskal Herrian txorieri eskeneta kantu asko daude, kantu herrikoiak, bai. Eta, eta gero Elizan ere kantatzen nuen, Elizan, mesaan, eta hola, koral txiki bat genuen, mesatako, eta hola, eta latinez kantatzen genuen, eta biziki asko maiten nuen, nik Gregorianoa, begira nola den. Eta gero korala ere genuen, koral bat, ja gizon eta emakumeen artekoa, eta gero dantza taldea ere, eta hortik hasi ginen kontzientzia hartzen. Ez genuelako ezer, zeren gure aita gudaria izan zen, eta gero preso ere Parisen ez, Madrilen egon zan. Orduan kontzientzia bat bagenuen, baina ja gazte denporan hartu genuen beste kontzientzia bat, eta horik dantza taldean. Dantza taldean joan ginen egun batean Biarritzera, alarde batera. Eta handik etorri ginen batzuk, ezakin horrek, erosi zituen Labegedin diskak. Labegedi bagizu, oiek izan ziren lehen diskak euskaraz, entzun genituenak. Eta gainera kantu oso letra adierazgarriakin, gugara euskadiko, gaztedi berria, eta hori entzuten, negarriten genuen gure lagun taldeak, eta hola. Eta, hortik orduen hasi nintzen, eta hor nik ja erabaki nuen, nolabait kantatu nahi nuela, nik ere gitarra bate hartu eta kantatu nahi nuela. Eta amak gitarra bat erosi zidan nire urtebetetzeko, eta hor, 78an orduen, Zeberion, hasi nintzen, Arkulanda ondoko dagoen Santa Kurtze, Eliza txiki bat, eta estradoa jarri, eta han hasi nintzen orduen kantatzen. Eta justu, egun hortan antzegon gizon bat zintza etxekoa, eta etorri izan diska bat egiteko. Eta, diska hori, ez nuen repertorio hori, eta zer egin, justo, entzun berria nuen, Atahualpa Yupanqui, Bilboti pasatu zen, Buenos Aires, bera, Argentinarra zen, eta Buenos Aires antzokian, oin ja ez dago, gehiago hori antzoki hori, eta bete-betea zen, eta ikusirik berak nola kantatzen zuen, bere gitarrakin, zen simpletasunakin, eta indioen alde, bera, erdi indio, erdi euskalduna zen, bere ama Aramburu deitzen, omen zen. Orduan, hor erabaki nuen nik ere kantatu behar nuela, orduan, Arestirek gana joan nintzen, kantu horiek itzultzeko, eta bi itzuli bat egin zidan, baina beste bat musika, Atahualpa musikakin originala egin zuen, eta gero aitaren etxea defendituko dut, hori ere hasi nintzen kantatzen, eta horrekin orduen, diska bat Durangorako, 78an Durangon nik diska hori aurkeztu nuen, eta diska hori bizan dena Durangoko Elizaren elesportarlean, ez egon eza erronduino. Hori, orduen Elizan, han egiten zen Durangoko azoka. Eta hortik, hasi nintzen kantatzen Bizkaia guztian, Ibarreko txapelketa bat egon zan, eta hor estitzukin, punto berdinetara gelditu ginen, eta, ala ere, saria, egia da, bera ja, hasia zen, eta berari eman zioten, baina ni posi gelditu nintzen, punto berdina egin. Eta hortik hasi nintzen ja kantatzen, eta ja, hor, Zaragozara joan ginen, unibertsitatera, Lourdes eta Letekin joan nintzen, gero Lobainara Benito Lertxundikin, Lobainan ja estudiante edo ikasle asko, eta refugiatu batzuk ere, eta hor segulako kontzertua, gainera Lobainatarrak posi zeuden ze urte hortan, 78an, beren unibertsitatea autonomoa zuten, frantsesa bota zuten, eta bakarriz flamandarrez, eta orduan jentea zegoen poz-pozik. Gero, urrengoia urtean, gertatu zitzaidan, 1999 Aste Santu inguruan, nik norbait lagundu nuen eskapatzera, eta gero, ni ere refugiatu joan behar izan nintzen, Baionara, eta Bermeoko arrantzale baten, itxasontzian eraman ninduten, begira ze bidai originala, eta
orduan Baionan egon nintzen hilabete batzuk, han dantza talde bat zegoen eta haiek indikatu ninduten turne bat zutela mendietatik, alpetatik, hot Zaboia goikoa, eta han joan nintzen kantatzea eurekin. Eta gero erabaki nuen Parisera joatea. Kandelaria. Bai, eta Kandelaria da. Heldu nintzen Parisera, Euskal Etxera joan nintzen, lagun batzukin, lagundu zidaten, han pixka bat, eta han ezagutu nuen Jokin ere, han euskerako Jokin ja bazegon urte bete, osea, 78 Jokin Parisen zen, orduan hango istilu guztiak bizi izan zituen, eta gero han Euskal Etxean ari ziren euskerako alfabetatze klaseak, eurek ere, eta gero beste batzukin. Eta nire heldu nintzenean, Azularren gero, liburu horrekin, ari izan ginen urte guztian, hor, urritik ekaine arte. Eta, bueno, gero Jokin ezagutu, eta gehiago, orain arte, beti elkarrekin gera. Gero Kandelarian, esan zidaten, euskaldun bat zegola, Kandelariako zera kafe antzoki bazuela, eta joan nintzen, nire gitarrakin, kantatu nion, eta esan zian, sí, ya podez kantar, hola, salau esan, hola. Eta 3 urte, hor. Han 3 urte, eta gero, gainera, bere ama, euskalduna zen, berak ezekin euskera, baina bere amakin bizi zanan, eta ama etortzen zen gurekin euskaraz mintzatzea. Eta orduan, Kandelaria zen, normalean, Ego Amerikarren musika, egoten zen, eta nik euskaraz kantatzen nuen, eta denak esaten zuen, zeizkuntza, eta biti galdezkea, zer gote zen, ez egiten euskara zenik ere hango klienteak. Eta bueno, orduan, gero, unibertsitatera ere joan nintzen, Jokin antzegon, eta ni ere sartu nintzen, eta soziologia egin nuen. Eta bon, han feminismo ere, hor ezagutu nuen, naizta, nik irakurri nuen emetik bigarren sexua, Simone de Beauvoirrena. Eta han Parisen justu orduen hasi zen, egon zan juizio bat hemen, Basaurin egon zan abizelakoa, abortatu zuten neska batena eta hori. Eta bueno, hori izan zan alako toke bat mundu guztia alertan jartzeko, eta hola. Eta bon, hori. Eta gero, gure aurra sortu zitzaigun eta erabaki genduen Euskal Herrira etortzea. Eta Euskal Herria etorri, eta zeregi, buruan genuen, liburu denda bat zegu, klaro. Zabal. Hemetik joan, hemen zegon liburu eskasiarekin interesanteak batez ere. Eta gero Parisen, alako liburutegi izugarriak, eta, bueno, gelditu ginen izugarri zera. Eta orduan pentsatzen genuen, gu etorri ginen ideia horrekin, Baionan liburu denda bat. 1974. Hola, eta horri iriki genuen, Zabal liburu denda, ezagutu genduenan bertan Joseba Jaka, bera etorri zitzaigun eta esan zigun, entzun dut zuek ere ideia horrekin zabiltza dela, ni ere, eta horre elkartu ginen, eta elkarrekin iriki genuen, bakoitzak bere jakitatea zuen, Jokin bibliotekario bezala seminarioan egonda, 4 urte tegitzea idirigorazekin, nik prensa eta kantari bezala jente asko ezagutzen nuen, eta berak esperientzia zuen etxe salmentatako, eta orduan liburu denda hori 25 urte auki dugu, eta guk iriki eta guk itxi indugu. Eta gero bitartean hor, biztan den ikastolak, orduan indartzen ari ziren, iparraldean, kantaldi pila alde guztietatik, Frantzian ere ni asko ibili naiz, Toulouseen, Perpignanen, zerean Estrasburgon, eta telebistako emanaldiak ez dakit zenbat egin ditut hoietan, eta konzertu asko, orduan batez ere oksitanoak zebiltzen burruka batzutan, kanpo militar bat nahi zuten esarrian Laxak, zen meseta bat zentroan, eta orduan sekulako propaganda eta inzuten, eta sekulako kantaldiak eta egon ziren. Eta orduan, bueno, hoi edana bizi, ez da? Parisen, gero, Parisen ere olako kantaldiak egon ziren, bi urte segitutan, eta egon ginen oksitanoak, alsazianoak, bretoiak, korsoak, eta euskaldunak, eta oso interesante izan zen dena. Eta bueno, gero, iparraldean orduan, Franco hil arte, pues han,
montatu genuen espektakulo bat, eman espagola, eta hango kantariak, eta hortxiken, hasi ginen, iparraldean ematen, Parisen, Bretañan, eta hola ibili ginen, eta gero Franko hil zen, eta etorri ginen hegoaldera. Eta goratzen naiz, Durangoko azokan egin genuela, 4.000 jente etorri zala horre eskuia edo frontoi hortan, baina harrigarria, eta gero gure herrian, bajera undi batean, ugaon ere ingenuela 2.000 jentekin, eta zen, hola, parreitekoa, baina gure kantu, bai, militanteekin, eta hori dena izan zen. Oso interesantea, gero, bukatu genuen, talde batean beti norbait esaten du, ni joan behar naiz beste noa behitera, eta gero bukatu genduen, baina, oso esperientzia interesantea izan zen. Maite, gauza asko aitatu behar dira hemen, koralak, diskak, bidei artistikoak, ikasto dentzat kantuz, iparaldean. Bai, asko ibili nintzen, eta ze giroa zen, azera hartan, ume txikia genuenean, egun batean kantaldi bat Asparnen, ikusteko, Asparnen kantaldia, bukatu zen guk kotxe zarbaz genuen, eta ateratzekoan, pixka bat aurrera joan, eta gelditu zen, eta ziren gaueko 12. Gure umea jokinekin geldituta kotxean lotan. Eta nik kantaldia bukatu eta kotxera joan, eta ateratzen gera, eta kotxea ez dela ibiltzen. Orduan, ibili ginen zer gertatzen zen, zer ote zen, ateratzen dire, etxeko ondoko nagusiak, zea batzuk, eta oi Maite, baina kantaldian egun gara, eta zer duzue? Beira kotxea ez zaigula arrankatzen. Etorri, hemen lo ingo duzue. Afaldu eta beira, segiro ederra, eta han bertan. Hori zen, gure iparraldean, orduan ikastolak egiten ari ziran, kostata baina egiten, gero mikrofonotik kanpoan egon gara egiten, eta gaur nola aldatu dan giroa, gaur ikastolak zaiz batume edukatzen dituzten, bi lingue ere badan. Baina hasierako alegin horregaitik. Asko, bai, lan asko ingen duen denen artean, eta hori da emaitza. Gero, bai, egia da, egun batean, Javier Bellot Portu etorri zan Euskal Museora, Euskal Erakustokira etorri zan konferentzia bat egitera, urte horietan, azera noin Baionan ginenean etorri zen, eta harrituta gelitu nintzen, haren esplikazioakin, egin zigun azkenean musikologia itxaldi bat. Eta ni harrituta, eta gainera zabalen, iriki genuenean, klaro, libruak zeuden, eta ni libru goze, euskal libruen goze, Parisen beste manera batean, baina hor euskal libruen goze. Eta klaro, iparraldean zeuden hola edizio zar batzuk oso libru interesanteak. Lepei Bask, Euskal Herria, sekulako erudizioakin egin da, frantzez batek, baina Napoleon hirugarren denporan, Eugenia de Montijo, eta horiek Biarritzera etorritzen zirenean, hori beste kontu bat da, baina beste batean berra itzegin dugu. Eugenia de Montijo naita Bilbotarra zen, orduan. Zergaitik emakume horrek nahi zuen Biarritzera etorrietan egoitza bajarri. Bera euskalduna sentitzen zelako nola bait. Eta hori beste gai bat da. Baina, hola, eta orduan, hor libru batzuk oso interesantea ziren 19. mendekoak eta 20. menderen azerakoak. Eta edizio horiek hor Baionako libru tegian zeuden, bibliotekan. Orduan guk atera genduzen libru horiek eta egin genduzen edizio berriak. Eta hor izan egin genduzen iruzpalau libru, baina oso interesantea, bai musikari buruz, bai musikologia, musika popularra, pastoralak, eta sekulako gai kulturalak, Euskal Herrikoak, oso ongi tratatuak eta ereduak zirenak. Orduan guk, ni hor, pixka bat, ibili nintzen hori, eta gero Belloportu entzun, eta esan nuen, nik hau behar dut. Eta justo orduan, irratia bat hasi zen Baionan, Adur Navarra deitzen zena. Eta arek zuzendaria deitu eta esan zian behar, nahi nuke zuk euskal musikataz emisio bat egitea. Norbaitek frantzesa egingo du eta zuk euskaraz. Eta han egon nintzen, gero hasi zen ere gure irratia, eta gure irratiakoak ere deitu ninduten, eta orduan iten nuen Alegro Bibatze. Gero egia da, egin irratia ere, hortik ere deitu ninduten, eta horre ere musika klasikoa iten nuen, eta gero, Irulegi irratiakoak, hoiekin egin nuen bi urtez,
Euskal Herriko musikaren historioa, musika baina klasikotik hartuta eta popularrak ere hor sartzen ziren. Esperientzia polita, bai. Eta dena esan behar dut, nik denda genuela, eta nik gaina diska pila ditu dela, oin ere, 100 diska klasiko eta euskal musika guztia dut etxean, eta bai, Euskadiko orkestakoak ere bialtzen didate, beren diska berriak ateratzen dituztenak, oin kolezio bat da euskal kompositorekin, eta orduan hori. Orduan, hori guztiekin, bezelan bat, hori bezelan, eta gero, korala justo, hor urte horietan zen ere, Belloportu, hor txarla bat egitera, eta norbaitek entzun, eta hola, eta zergaitik ez dugu montatzen koral bat, eta ofizialki montatu zen, eta Belloportu pagatua zen, eta dena. 10 urte beragaz, Bai, lehenik hori, gero biztan dena, politikoen artean ez ziren ados, eta salarioak endu zioten, eta ala ere guk segitu genion pagatzen, beste 3-4 urte, eta gero berak utzi zuen, egia da adina zuela, eta guk segitu genuen koral hori, eta koral horrekin ere sekulako kontzertu pila, Frantzia guztian, hemen Santanderreko musika festivalean kantatu genuen Rossiniren Mesa Txikia, oso nik soloak eginaz, eta oso, lau solista ginen, baina, hola da. Eta hori ere hor dago, beste koral batean ere, eta gero beste bat ere zuzendu dut 6 urtetan, hola, koral txiki bat, hola. Eta, musikaren aldetik, beti hor. Eta emakumea bea beti hor, Maite. Bai, beti. Eta beti hor, eta ez bakarri Parisera joan nintzanean, eta han liburua, beste liburu batzuk, eta movimentua ezagutu nuela. Baizik, etxean ere, liburu etxetik. Nik baditut izeba batzuk, izeko batzuk, denak nire aitaren familiako emakume guztiak lan egin dute beti. Dendak eta hola beti auki dute. Orduan beti irabazi dute bere lana emakume guztiak egiten dute, baina bagizu ez dela pagatua. Lan batzuk emakumeak egiten dituztenak, eta hori ez dudana nik onartzen. Eskertxarrekoa da. Eskertxarrekoa. Emakumeak egiten duten lana ez dela pagatzen. Eta orduan hori da. Baina nik beti pentsatu du tal ere emakumeak gure herrian lehena lanean hastean ni izan nintzen. Eta frakak jartzea ere, bai. Bai, nintzen lehena beste neska batekin. Eta esan nahi dut, nire lagun guztiak etxeko Andreak izan dire, biztan dena, beste aktibidade batzuk eta ezagutzen ditut, eta beraiekin hitz egiten dut, eta hola, beste aktibidade sozial batzukin betetzen dute bere zera, baina egia da lanean ni eta gero nire aizpa, eta hola, hasi ginen batzuk, pionera batzuk lanean, orduan, Parisen ja gero ideologikoki nahi batzu bete nintzen libruak irakurriz, eta hola, eta gero Baionan ingenuen talde bat, handik etorritako bat, eta beste batzuk talde bat ingenuen, eta zergaitik, garai hartan refugiatu asko zegoen, gu ere refugiatua ginen, eta orduan greba katedralean eta goze grebak eta egiten, eta orduan gertatzen zen lan txiki guztiak emakumeak eta bondiak emakumeak egiten zituztela. Baina, gero, irratiara joateko edo mitin batera joateko gizonak. Ni joaten nintzen, ze kantari bezala eramaten ninduten, baina espezio bat nintzen. Eta ni, klaro, alde biak ikusi da. Hori da, bi aldeak. Orduan, hor hasi ginen, hasi ziren talde baten, eta bani ere hor nagon, eta orduan talde bi atera zin handik, eta tira ziren, eta urte horietan sekulako movimentua zegoen, feminismo movimentua Frantzian eta alde guztietan Europan. Begira nola, gero feminista horiek sekulako akzioa inzuten, etorri ziren Hendaiara, oinez, nahi gogoratzen nortzuk ziren Madriden kondenatuak, hiltzera kondenatuak, eta txiki eta hoiek edo ez dakiz zer, eta feminista europearrak etorri ziren Hendaiara, gu euskaldunekin,
manifestatzen horren kontra. Hori lortu genuen, hori oso interesantea zen. Eta hor kantatu nuen. Eta filma bat egin zuen emakume suiza batek. Eta gero oindala gutxi, oindala 2 edo 3 urte emakumeen egunean, martxoaren sozial, Biarritzeko zinema batera ekarri zuten filma hori. Eta deitu zuten emakume guztiari, eta niri ere esan zidaten, han neola filma hortan, eta nik ikusi gabe neon. Eta egia da, hor kantatu nuen aitaren etxea, baina amaren etxea, esan ez. Kantatu nuen kantu hori. Eta dago oso zorik, jentea, dago harrigarria da filma hori, eta, nik nahi nuke kopia bat auki, baina ikusten danez, dago gordeta Parisen, Simone de Beauvoir institutuan dago. Egun batean, hemen feminista batzuk edo organizatzen baduzu zerbait, kopiatxo bat edo nonbaitetik ateratzen dugu. Gogoan aurreko dugu. Zeren 3 emakume Espainia, frantsesakin eskonduta, baina espainolak hitz egiten dute anarkista batzuk, eta da, zoragarria da reportajea. Zeda, han ginen emakume guztiak, nire kantuak, emakume hoien entrevistak, eta zoragarria da filma, oso gauza bat harrigarria. Ia, lortzen dugun hori. Bai. Maite, emakumea eta musikea be alkara hartuta lantzen dituzuk, ikerketak, emakume konposatzaileak eta euskaldunak. Bai, begira, konferentzia bat egin nuen, hori nire jokinen anaia, Jose Martina Palategik, organizatuta oindala, 80 urte horietan, edo Donostian, emakume kompositoreri buruz. Eta orduan egin nuen nik lan bat. Eta lan hori, orduan pasatu zen, eta oso ondo, eta irratiatik Donostian pasatu nintzen, eta hola. Eta gero beti nuen buruan, zerbait inbean nuela, hori, emakume horiekin, kompositora horiekin. Baina, komposizioak non aurkitu. Eta orduan, justu, Zabalen, Aita Donostiaren, badago libru bat, Cartas al Padre Donostia, korrespondentzia, eta hor zeuden emakume horiek, kartak bialduta Aita Donostiari, eta hola. Eta orduen hasi nintzen ikertzen, eta Euskal Museoan zeudan partiturak bilatu nituen. Eta horiek ziren, Karrikaburu, Julia Adrien Karrikaburu, Zuberotarra, eta hori da, kantu bilketa lehena egin duena Euskal Herrian. Urte batzuk geroago egin zuen, urte bat edo 2 geroago publikatu zuen Salaberrik, hori ere Zuberotarra. Eta Gipuzkoan ere Sant Esteban eta batzu Parisen egonda, eta han atera zen Le Pays Basque, Michelena, eta hor gauza batzuk zeuden. Baina, klaro, ez zuen egin horrek, Gipuzkoa horrek ez zuen egin zientifikoki. Egin zuen handik hartu kantuak autorekin, Iparragirrenak, ez dakiz zer, gero beste poeta batzuenak, eta gero kantu popular batzuk ere. Baina emakume honek egin zituen jenteari entzuten, eta bera musikaria zen, eta hartu kantuak, eta gero hoiek moldatu piano eta kanturako. Eta hoiek zeuden Euskal Museoan. Eta inok ez zituen ezagutzen. Eta gero bilatu nituen Emiliana Zubeldiarena, hori ja horrek ja editatuta eta dena zituen, partiturak, eta gero Idiaz Borde, beste bat, hori Uruguaien sortua, eta horre ere Euskal Herrira etorria, eta horre utzi zituen bere partizioak pila ditu. Oin hasi behar naiz horrekin lanean. Nazkoan liburua maita? Datorren urteako. Bai. Eta orduan Emiliana Zubeldia da kompositore oso handia, sinfonia bat ere badu, sinfonia elegiakoa, Euskal kompositoreak bana dute dozena erdi bat, hoien artean guridik sinfonia Pirenaika eta beste batzuk ere sinfonia txo batzuk, eta honek ere bere sinfonia du. Baina ez da hemen bat ere ezagutzen behar bada, zeren gero Amerikara joan zen. Eta han pasatu zuen gero bere bizitza guztia. 89 urte bizi izan zen, azkeneko kasik 40 urte Sonorako estaduan, deitu zutelako, Mexikora joan zen, korritu zuen Amerika guztia, eta gero azkenean Mexikon gelditu zen, lehenik kapitalean, eta gero deitu zuten Sonoratik, han katedra bat eman zioten, eta bera oso pozik, ze pentsa Sonora, dago estatu batzuetan kontra, eta ikusten dena zeuden Nafar familia zarrak,
konkistakoak, baizu. Eta gainera klima ere Nafarroaren antzekoa zuen, eta gainera deitzen zuten Sonorari Nueva Navarra deitu zioten denbora haietan. Orduan bera Nafarroan bezala gelditu zen, eta pozik hain beste jente Nafarra zaharrakan familiak, eta bueno, orduan hori da, eta gero beste bat ere sartu nuen, zeren hori ingen duen kontzertu bat aurten, joan den urtean, 2010an, Campos Elíseon egin genduen orkestra, Bilboko orkestakin egin genduen, orduan bi kompositora horiek, eta gero Ema Txakon, katalana bat, Bilbora etorri zanean, hor bizi eta hilin zen, eta Bilbon, bere obra guztiak filarmonikoan, Zedia filarmonikoan estrenatu zituen, eta gero, nire kantu bi ere, orkestatuak, eta hor kantatu nituen, hoien artean, aizpatasuna, beste diska bateko tituloa eta kantua zen, eta gero, diskari buruz, txikiak 6 edola ditut, bostu 6, handiak 4, bi kantu popularra edo protesta edo ite nuena, eta gero beste bi klasikoak. Maite, horrek argitaratu egingo duzuz, liburua eta musika daukazuz bidean, horrentzen labean? Bai, dizka egina dago, eta baina hori diputazioak ikusiko du, noiz, hori egina da, eta masterizatua ere, baina, bueno. Eta gero liburua, lanean ari naiz, berriz hartu ditut, oien bizitzak eta eta beste batzuk ere sartuko ditut hor, beste kompositora batzuk, badaude, badira hor, Kalam, 9. lehen kompositora edo kantaria esan dezagun garai hartan, lehen izena, kantari bezala ezagutzen dena, emakume batena da, Kalam, hori arabeak hartu zuten olako atake batean, eta garai hartan hor Andaluzian zeudenean, eta gero baditu hor Euskal Erdiaroko Lastur eta hoiek, Lastur eta Butron, Santxa Butron, eta hoiek bizkaitarrak eta gipuzkoarrak dira, hoiek ere badira hor, eta gero ja, kompositora, 9. mendean, hori, Zuberotarra, Karrikaburu, eta gero Emiliano Zubeldia, eta gero Madridek bizidan Barakaldoko bat, Marisa Osaita, hori bizi da ondino, kasi 80 urte ditu, eta egon zan konzertuan, bera, eta unkigarria izan zen, benetan. Eta gero hori nire bi kantu ere, hor ziren. Eta hori, noiz ateratzen, eta ni segituko dut kompositora horiekin eta beste batzukin. Beste bat ere badago, 18. mendean, Koreliakoa. Eta hori eta gehiago ere badaude, gero gazteakoin gehiago daude, adibidez, diska eta kontzertu hortarako komposizio nahi dauzu orkestazioak bineskak zituzten, hori dira Gere Nabarrena, Zurine Gere Nabarrena, hori ja aspaldiari da, ja 45 urte dola ditu, eta ja komposizio dezente ditu, eta gero lehen estrenatzen zena, hor, diska hortarako eta kontzertu hortarako, Idoia Zurmendi, hori Gipuzkoarra, oin irabazi du postua Bilboko Iruneko konservatorioan, eta hor dago, erakasle, eta hori, eta gero kantariak ere, kantu txapelketako, Naroa Intxausti, Basaurikoa, hori Berlinen eta egonda ikasten, horrek irabazi zuen 12 urte zituenean Bizkaiko kantu txapelketa, eta bere gurasoekin hitz egin, bere ama etorri zitzaidan, eta oin zegin beharko luke, beren izan nion kanto ikastu dezan. Eta hindu, eta oin kantari... Badakizu batera ikasi ganduala txikitan? Bira. Ikusi, nok esango leuke. Bira, oin du, 26an du Basaurin Bederatzigarren sinfonia Orfeoiakin, eta ez dut zarrerarik, baina, Basaurikoak ikusiko dute. Hori da. Ikusi, Maite, gauzatxo bat egingo dugu zer deritzu zuen liburua plazaratzen duzunean, ia barrero zeugaz berba egiteko aukerarik daukagun. Hori da. Eskerrik asko, geurean egotea gaitik. Eta zueri, ekartzea gaitik, nahi beti, baina hitz egiteko prest. Asko gustatzen zait gaina musikataz, hori da nire gaia, eta hortan gozatzen dut. Gozatu baduzu, oraindik pozago geu be. Eskerrik asko, Maite. Eta agur bat, bizkaitar guztiari, hemen egoiten nazenean, asteburuetan, ugaura etortzen gara,
hotz asko ez dagonean, orduen Bizkaia irratia ere entzuten dut. Estimatzen da, Maite, zu baterik onena. Ale, aio.